Eskerrik asko. Berriz. Mundua mundu egin zenean, ameslariok jaio eta bizipoza sortu zen. Hasiko gara berriro guztiontzako mundu bat eraikitzen. Gu gara bi aita, bi ama, banala, zaharrak, gazteak, generorik gabeak, transmari biboioa, plumadun gehiarroak, familiaren puzleak, pieza amaigabeak, otadarrean gure koloreak, arauez ez daki gure maitasun askea. Gu gara euskara amezkuntza ez dutenak plazaren magalean, euskaldun du zirenak, pero mintzelaz kantatu, jenbeago gozazpindu. Euskararen herriak, doinu guztiak behar ditu, ez txarrantza eta ez arresiak, bihotza balik, denak ongi etorriak. Gara euskara amezkuntza ez dutena, mundua denona bada, eraitzi eralda, gu denok gara bizi poza, gizartean izaldarrikatu bizi goza. Gu gara goizero saltoka esnatzen garenak, aurrera eta nemon dira gure abizena, gaixotu ziren pirata bihurrienak, zer ikusten duzu lagun bat ala pena, tristurak pozak partekatzean, gozatzen dira gehiago biziplena. Gu gara gaitasun anitzak ditugunak, denok baititugun gabezita ultasuna, egin ditzakegu gauza asko eta errezidea emanez urrutira heldu baiet, diagnosia ez da gure izena, emanez jasoz bakoitzak bere onena. Gu gara gaitasun anitzak ditugunak, munduak guztiontzat beharko luke, asko eta aske maitatzea libre den mundua, ostadar koloreko azala duten biztanleen mundua, irria eta empatia botikarik onena diren mundua, elkarri bidea emanez denok trebatzeko moduko mundua, bizipoza mundu eta mundua bizipoza! Denok gara bizipoza, gizartean itzaldarrikatu bizi goza, bizipoza mundu eta mundua bizipoza! Egunon guztioi, eta batez ere zuei eskerrik asko, Nerea eta Erlantz Bilbotik etorri zeate, zue gainea bizipozako voluntarioak ere bazeate, ongi etorri eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Erlantz, txikitako laguna, pailazoa ere bada, Erli pailazoa, txorroskillo ere, kafe antzokian Bilbon, eta horretaz gain grafiti kantari bezala ere bere pausoak ematen, eta Divergentes taldea, ez da? Osa, ja kurrikulum zendu, haukazu,
Osando, Erlantz eskerrik asko, menegoteatik. Eta nerea, bueno, ez dakit, hemen ikusi duzu kantatzen da danborra jotzen, baina San Filipo elkarteko voluntarioa dugu, eta Bizipozan talde eragileko kidea, gure gurmetea, gure gaztea, eta gaur egun Bizipoza garatzen ari den gide didaktikoen arduraduna ere bada. Beraz, bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez joan urrutik, gero ikusiko geha berriz. Eskerrik asko. Bueno, eta egun on guztioi, eta ongi etorriak, kantu eta bideoklipen, Bizipozako kantu eta bideoklipen 3. edizio honetara. Urduri zaude? Bueno, ja, 3. urtea izan da. 3 urtetan aritu gara elkarrekin aurkezten. Bai. Eta telebistatik etorri dira. Zer esate jazu? Uste dagoela ikuskari bat, programa berri bat hasi behar du, herri txiki Bizipoza hundi. Bueno. Oain txeia bai urduritzen hasita nahola, Ja, oain, kontu zibiliko gaur duen, Bueno, eskerrik asko, hemen zaudete, musika egilea, kompositorea, musikariak, bertsolariak, idazleak, abeslariak, hemen zaudete voluntarioak, abesleak, Bizipoza, elkartetako ordezkariak, nola ez, gure oinarria, udal ordezkariak, eta, bueno, Bizipoza osatzen duzuen eta dugun guztiak. Beraz, eskerrik asko gozada bat guretzat zuekin gaur hemen. 3. edizio hau aurkeztu alizatea. Horixe, 3. Eta, bueno, guk aurkeztu barko dugu igual, ez? Bai, zu nor zen Ni... Bueno, hemen gurekin dugu Amaia Elizondo, bera Gipuzako kirol egokituko partaidea da, eta Bizipozako talde gehieko kidea, eta gure diruzaina. Eta aurkezleare bai, azken urtetan. Bueno, eta netzat plazer batzukin, Jose Maria Agirretxe, Katxiporreta, Porrotx, askorentzat, eta gure talde eragileko, harimare bai, Bueno, harima dena gea. Eta ez gaude gubila bakarrik. Ez. Oaintxe gonbiatuko ditugu gure talde eragileko. Bai, kidea zaretenak, zatozte gurekin mesedez. A ber, hasiko gea, Joseba Superatxe elkarteko kidea da, eta gure lehendakari jauna. Esan Bizipozak bere bazkideen batzarran bidez, zehazten ditura lan hildoa, programak, eta gero taldera gilean, elkartzen garela maiz gure artean, lan hildoiek gauzatzeko, leirekin batera, izarekin batera, aurrera emateko, eta taldera gilean gaude, batetikan elkartetak ordezkariak, eta gero eragileen ordezkariak nazirik. Eta zein gehiago... Nekane daukagure bai. Nekane ikastolen elkarteko ordezkaria. Leire, gure koordinatzaile, kudeatzaile, hoi bai harima. Nerea ezagutu duzue, San Filipo elkarteko kidea, eta... Mikel ikasi aldizkari pedagogikoko kidea ere. Eta Zurine, falto dugu hemen, Zurine Aspanif elkarteko kidea, Durangarra, gaur ezin izan du etorri, baina nun zaude Zurine, haupazu. Eta Isa falta zaigu, Bai. Hemen, normalian, eszenatokiak ematen du errespeto bat, eta jendea otxuri esaten du atzeaka joaten. Bai, aurrea ingo dugu, Aurrea etortzen, baina aurrea, hola pizkat, hola hartu zabala espazio hartu, zabala guztia. Eta, bueno, Josebakin hasiko geha, Zukin hasiko geha. Bai. Gure lehendakaria, 3. urtea hemen, ja kantu eta bideoklipen proiektu hontan, momentuz azkena, ez dakigu gero, baina momentuz. Proiektu hontako 3. eta momentuz azkena. Nahi duzun doinuanetan neurrian, bota bertsoa. Bale, bueno, hor ikusi ditut bertsolariak, uste dut, eta horre ere bai, beranduago izango da horren garaia. Bueno, ikusten dugu hauek oso ohituta daude hemen egoten, ni ez nago bate ohituta hemen egoten, baina bueno, saiatuko naiz aldeten hoberena esplikatzen, eskerrik asko hemen egotegatik. 3. urtea, hemen dugu proiektu honen 3. aldea, gogoratzen naiz lehenengo urtean, urduritasunak, hemen ibili ginen gora eta bera izardi patxetan dena oso ondo, oso pozik, Bizipoza oso pozik egon ginen denak. 2. urtea, ditxosozko virus triste horrek harrapatu zian, eta enitzen hemen egon. Baina ja 3. urtea ja veterano oso urduri ere bai. Proiektu honi buruz pixka bat, hasi ginen datuen balorazioak eta datuak pixka bat begiratzen.
Eta proiektu txiki hasi zenetik, ikusi dugu proiektu oso handi bihurtu dela, ez da? Pixka bat apuntatuta ekarri ditu datuak, zergatik buruan hartzeko oso handiak dira datuak. 3 urtetan, 34 kantu eta bideoklip egin dira, 34 elkarteenak. 34 kantu horietatik aparte, egin zen lehenengo edizioan, Jose Maria Uzmendiri, egin zitzaion beste kantu bat. Orduan, ikusi genuen, bizipozaren leloak edo bizipoza bestiko leloak dio bizipoza auzolan, ez da? Auzolan, elkarren arteko lana. Orduan, elkarlana izango litzake hau dena definitzen duen hitz orokorrena, ez da? Eta elkarlanean 3 urte hauetan, proiektu honetan, izan ditugu 5 babesle nagusi. 5 babesle nagusi izendatuko ditut, Fagor, Irizar, Danobat Group, Kutxa Fundazioa eta Laboral Fundazioa. Elkartekideek eta elkarteen artean 800 pertsonatik gora egon dira bideo guzti hauek eta lan guzti hau egiten. Orduan, karo, ematen du lan txikia, baina 800 pertsona mugitzeak lan asko ekartzen du. Elkarlanaren adibide, beste adibide bat, da Xabi Zabala, 3. urtez emendakagu, Xabi Zabalak egin dituela kantu guztiak, eta Xabi Zabalaren taldeak, beste 8 musikari dauzkala, lan hau dena osatzen. Kantu bat dago, Marea Urdinaren kantua, Xabi Zabalak egin ez duena, baina beraiek ekarri dute, eta beraiek disko hontan gurekin izatea nahi izan dutena. Gehiago, izan dira 50 abeslari, 4 talde, taldeen artean Pirritx Porros Mari Motots, Demo de Quartet, Motxila 21 eta Amak taldea, ze gehiago, 37 euskal sortzaile, idazle, bertsolari, letra guztiak egiten, forma ematen haudenari, eta ikasle guzti, elkarte guztien ilustrazioak egiten, Eiau Taiartzaguena, Bizipozako bazkide eta laguntzaile hemen gaudenok, ze gehiago, seguru azten zaitela, bai egondia gurekin Amagoia Mujika, argazkilariak, Jon Urbe, Ibai Arrieta, zeinu hizkuntzako bi zeinulari ere bai eduki ditugu, eta ere bai komunikabideetan oso indartsu bihurtu den diskoa izan dela. 100 gora elkarrizketa eta proiektu egin ditugu komunikabideetan. Orduan, lehen esan dana, elkarlana, ez da? Elkarlana, uste dut, 3 urtetako lan honen hildoa edo elkarlana izan dela. Ze iruditzen Leire? Erra, ondo, ja aurrekaldeare joan zea eta ja tokit jartzen, 4. urterako, Bueno, eta Leire, gure kudeatzaile, koordinatzaile, zehatzaile guztiak. Eta behar getitu, gora, bera, proiektu, presupuesto, kuadratu, aurkeztu, denak, Leire, segizu, bertxotan. Bai, taldera gile osoan izenean ere, Josebak, esandakoari eranzteko, ideia asko, gauza asko berretsi dira, urte hauetan, baina nagusiki igual 3, Batetikan elkarteak, hemen zaudete asko eta asko, elkarteak ze garrantzitsua zeaten gizarte honetan, egunero zen lan egiten dezuten, zenbat balore transmititzen dituzuten gizartera, nola aberasten gaituzuen, eta hori ezinbestekoa dela zuen lana, eta horrek berresten du ezinbestekoa dela zuen lan hori ere gizarteratzea, hori batetik. Bestetikan ere, kultura, kulturak ere ze garrantzia duen gizarte honetan. Hemen zaudete ere euskal sortzaile asko, eta kulturak ere eta sortzaileek ere egunero ari zeate mundu berri horri dantzatzen, kantatzen, antzerki egiten, eta benetan iruditzen zaigu eragiteko gaitasun handia daukala kulturak ere, eta modu oso ederrean, Eta bukatzeko, berresten dugu, ibilbide guztionetan, eta indarra handiz eta handiagoz, elkartasuna, garrantzi duen elkartasunak gizarte honetan, oso ondo dakizuten bezala eta elkarteetako eta jende denok dakigun bezala zailtasunak, trabak bidean badaudela,
baina elkartuta eta gaur behin baina goietan esan den bezala, elkarrekin eta elkartuta gaurkoan bezala eta ibilbide honetan bezala, asko zerrezagoa dela, orduan zorioan denoi, eskerrik asko eta bide horretan elkarrekin jarraituko degula. Eskerrik asko. Bueno, eskerrak taldera gile guztiai. Itxoin, Bueno, bideoklipak ikusiko ditugu, lehenengo lauak, bai? A ber, Agik Pase, Drabet, Nuala eta Marea Urdina, ustet. Eta Marea zaizarela, ikusten den jendia etorri dela, esnatu berritan, makarrak endu bendi begitatik, eta pizkata estindu behar ditugu hemen denak. Marea osatzen da olatuekin, ez da? Aztegea, ja. Aztegea. Olatuak egiten hasiko gara, zeritzen, olatua sortzen baitugu denon artean, bai? Bai? Amaia, zuaziko za? Bale. Venga, badator. Agarratik. A ver. Bueno, hori izan da, bainontziko piratak ematen zuen. Izan behar du, itxasuak orru bateatzen du, Orduan izan behar du, a ber, Vale, orain bai Amaia, hasi berriro. Badator, agarratik, badator! Eta badator beste bat buruntzati babendenu! Eta beste bat, ongitik dator! Eta azkena, agerreburu, Santa Barbaratik dioa! Orain bai, orain ja... Orain bai, ez? Ja berotu gara eta Marea pixkat... Bideoklipak ikusten. Bai. Eta ohar txiki bat daukagu horrekin. Bai, hasierako bideoklipan, uste Drabetekoa dela, ikusiko dugu, sortzaia eta elkartearen arteko, irudiak, eta hasierako sarrera hori. Besteetan ez dugu ikusiko, asko luzatuko gineakelako, baino denek dute, alako sarrera bat, eta hoxe, disfrutatuko dugu orduan. Marea Urdina, Agik Pase, Nuala eta Drabet. Oso bueno, eta eskerrik asko. Oso ondo, a ver. Jauzi baten moduan, zeru kolorez, itxasoari begira, begietan distira, eskuetan kilimak denok batera, olatu gainean igerian goaz, ametsak eraikiz bihotza balik, zure ondartza maitasunez jentzi. Urdina zara zu olatu
Aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioen alde lan egiten du Marea Urdinak. Ikusten ez dena askotan existitzen ez dela ematen duelako. Aniztasun funtzional hauen inguruan informazioa eman eta etengabeko sensibilizazio lana egitea ere gure helburua da. Denok aukera berdinekin bizitzeko eskubidea dugulako. Denok gara ezberdin eta era berean denok berdinak garela lelopean lan egiten dugu. Danok gara olatuen tanta bat, danok gara urdin. Gure abestiak dioen bezala, bakarri joan da bizkor zoaz, baina urrun iristeko lagunak behar. Sondone. Familian sortu dira galderak eta dudak, beraz hobe sortzen badugu beste eredu bat. Korapioak askatu eta bideak zelaitu, goxo dagoen bihotza, beti hobeto maite baitu. Familian sortu dira
Gorputzean, zaldi zoro bat daukat gorputzean, ibiltari. Gorputzean, lurrikara bat daukat gorputzean, dardarabil. Zaldi zoroa tani, munduan zehar goaz, bideak pitzaturik, balduzu teilaturik. Zure arnas, barean hartzen dut aterpele, ertzen aizen aldiro. Itxasoak, izarrak eta belardiak nigan pizten zaizkit berriro. Zure arnas, barean hartzen dut aterpele, ertzen aizen aldiro. Itxasoak, izarrak eta belardiak nigan pizten zaizkit berriro. Gorputzean, ego haizea daukat gorputzean, arro dabil. Gorputzean, ibai zakar bat daukat gorputzean, lasai adi. Ego haizea tani, munduan zehar goaz, hankak busti-bustirik, balduzu abestirik. Zure arnas, barean hartzen dut aterpele, ertzen aizen aldiro. Itxasoak, izarrak eta belardiak nigan pizten zaizkit berriro. Zure arnas, barean hartzen dut aterpele, ertzen aizen aldiro. Itxasoak, izarrak eta belardiak nigan pizten zaizkit berriro. Zure arnas, barean hartzen dut aterpele, ertzen aizen aldiro. Itxasoak, izarrak eta belardiak nigan pizten zaizkit berriro. Ez zatoz, Zer, Amaia, Aurten berriz honekin? ez da dila marea jetxi. Ai. Irurte eta beti garaitu nauzu. Baina ortengoan ez. Seguro? Ikusiko dezu arronizko azeitunari bezala ingo izu zast. Prez haude? Venga! Abordatzera! Toi! Toi! Zaude! Ai, katxiko horreta. Nun dago Amaia? Amaia, lehenengoan ez, Ez dakit ba, asko entrenatu dezun, oraingoan espagetia bezala kirbilduko zeitu nire. Segura? Onua! Ba! Toi! Nun zaude? Ah! Nun dago Amaia? Amaia, oraingoan bai. Azkena, Azken aukera dut! Azkena, azken aukera! Amaia! Toi, Amaia, nun zaude? Ai! Berriz ere. Ha! Hirugarrena eta... Zu bai pirata, zu.
Bueno, ba. Ze iruditu zaizu? Ba, ipurdiko harrak eman dut. Bueno. Oso, no, harrak, abestiak, Mareaz da jetxi, Mareaz da jetxi, eta hauek egiteko sortzaileak behar ditugu. Eta gaur asko etorri zarete, baina hemen noltzan, zuen ordezkaritza bat izango dugu. Aber, hemen zatozte, Xabier Zabala, kompositorea, zatozte Xabier Zukia, bertsolaria, letra egin duena. Kainakai ere, hemen daukagu? Kainakai ere bai, zatoz, eta itxaso, arena, komunikazioa, hemen zaude, itxaso. Bai, torri alda, iruñetik. Oseo, elurra bota duta etortzerik ez, handago itxaso. Pasa. Zatoz, itxaso! Gadia jetxin mareo! Bueno, eta itxaso etortzean bitartean. Bai. Txuletatea, hemen dauzkagu gure artean ere beste sortzaile batzuk. Ainhoa Agirre Azaldegi, Gartxot, Inigo Goikotxea Gozategitik, Nikolas Arbojan, Idoia Surmendi, Joanes Etxebeste, Sergio Patxuko eta Asier Gozategi. Zuentzat ere, txalo bero bat. Eskerrik asko den hori. Eta... Xavier... Bai. Bueno, zu gaur, orain gontan ere letra egin duzu, baina bi batzueken ari zara aurkezlanetan, eskerrik asko, 3. urtea da, bizipozakin ari zaretela, bideoklipak aurkezten, sortzaile guztiei, elkartei, tokila egiten, bueno, zuentzat ere bi batzuekentzat zer suposatzen du bizipozarekiko elkarlan honen. Bueno, eskerrik asko hasteko zuei, egiten nahi zaten lanagatik, eta, bueno, egitea esango dizuet, nik zuetako elkarte asko enitun ezagutzen. Eta batzuk bai, eta beste batzuk ez. Eta segurazki goan kale aterako bagina hemen Hernanin, Euskal Herriko beste ozein herritan, da hasiko bagina galdezka zer da bizipoza, zer da marea urdina, zer da, bueno, Aspanogi, Superratxe, erantzuna litzateke izango igual guk nahi deuna, baino segurazki gero eta hobeto gaude, eta gero eta jende gehiago dakila elkarren berri, gero eta gehiago ezagutzen dugu elkar, eta guretzat izan da lujo ikasgai izugarri bat zuetako askokin aurrez aurre egotea, batzuk ja egontzate gurekin eta beste batzuk egongo zeatea urten. Zuen ahotik entzutia nola zaudeten, zenburu sentitze zeaten, zein dian zuen bildurrak, zuen pozak, zuen minak, zuen ametsak, eta iruditzen zaigu baduela bi gauza azpimarratu dianak edo pasatzeaten guztion artean errepikatu dianak, eta bat izan da ikustezinak sentitzen zeatela askotan, eta beste bat izan da errukizko begiradak ere jaso berri izaten diala askotan, eta bizipozak egiten duen lanari zorionak eta eskerrik asko, ikustezintasun hori gainditzen ari dalako, eta ja ikusten zaituztegulako, akigulako hortza dutela, hementza dutela, zeintzeaten, eta erruki begirada horiek empatia bihurtzen nahi dialako, ezta? Eta gero eta gaudelako. Elkarte hauek haientzat edia lanean eta denontzat, gutako bakoitzaren zat, azkenean denok ateratzen gara irabazten eta denok gara berdin ezberdinak. Hoi da, eta gaina horten, Xabi, letra bat idaztea ere animatu zea, ez daki kontatuko eguzun pixkat, esperientzia nola izan dan? Bueno, esperientzia izan da oso politia, umealaia elkartea, hobeto ezagutzeko balio izan digulako guri eta balio digulako denoi musikak, ez, eta arteak kasu hontan, eta oso polita alako, ez, bereiekin kontaktu izatea, Xabierrekin kontaktu izatea, talde guztiakin, zuekin, eta kontuatzia horratzean arraskatzen jun, eta horratzean zer dagoen, ez? Eta ze mundu berri bat, ez da? Hor badagoela mundu berri bat, zabaldu egila lau izetara goen ume alaiaren mundua. Eso, Xabier, hor bi batzueken bertxotan aritzea Maialen Arzaiusekin, gaur ez da Maialen, baina zu puntua jarrizkeo Amaia eta Bilok igual jarraituko izugu. Venga, ingo deu, bai. Aberba, Bapatean, Ina xiko naiz? Espatakin ondo moldatu zea, baina... Bai, oain, aber. Hasi? Ahí ba. Zerresana daukanak behar du ahotsan. Sentitu nahi duenak behar du bihotza. Sufritzen duenak ere behar luke goza. Eta gizarte honek behar du bizi poza. Trarai, larai, larai, behar du bizi poza. Ostras, bapaten izateko. Ondo, Zu,
Eta bukaera, bien batera asmatu ez zuen. Hor konexio berezi batean da, Telepatia, bai. Nire partea bintzat bateko izan da, Eskerrik asko, Xabier. Eskerrik asko, Xabier. Bueno, eta Kainakai ere hemen daukagu, eta proiektu honen partaide ere izan da. Eta ez dakit, zer modu sentitu zean? Bueno, kaixo. Lehenik eta behin, eskerrik asko aukera hau emateagatik, oso polit bizi izan dut, eta bueno, badakit biziposaren misio bat dela, zailtasunak dituzten familiekin eta elkarteekin batera, poz apartekatzea, bai euskaraz, bai sorkuntzaren bitartez, eta nire ustez, musika oso bide polita eta ona da, eta hori, musika gozatzen dugulako, asko batzen gaituela, eta bai momentu honetan eta txarretan hor daukagula. Beraz, eskerrik asko, bai sortzaile, elkarte, familia, voluntarioen artean hain lotura polita eta berezia sortzeagatik. Oso garrantzitsua dela. Eskerrik asko, zuri. Bueno, Xabier, komposatzaria, eskerrik asko, Xabier, zorionak. Itxaso, irudia jartzen, abestiei eta musikari, eskerrik asko zoi ere, nola ez. Eta oain ze bideoklipak ikusiko ditugu? Oain ikusiko ditugu, Ume Alaia, Juneren Egoak, Arnasa eta Naizen. Kai, zuet zeitez oso urrutira joan, ze Naizeneko gaztekin aritu zeinan bideoklipean, eta Naizeneko gaztekin arituko zara gaur hemen kantari eta dantzan. Bueno, ikusiko duzue artista batzuk direlako, mendik daude. Bueno, justo azken bideoklipa ikusi ondoren, txaka, hemen zaituz dugu. Hori da. Bueno, eskerrik asko, Biba zuek! Hoi da, biba zuek. Eskerrik asko. Amaia, manual! Muxu eta Gabon, ama baten sabeletik munduaren zabalera, familia berri baten magalera. Gurasoen bihotzean berriz mundura sortzean, handitzen ari naiz egun bakoitzean. Ume Alaiak gure sustraiak atera plazara, mundu denak kabitzen diren Euskal Herria gara. Amerikan sortua, Antxe Brasilian, noiz bait joango gara, denok familian. Munduan jaio naizen, Euskal Herria naiz, euskaraz bizi naizen, Ume Alaia naiz, ama baten sabeletik munduaren zabalera, familia berri baten magalera. Gurasoen bihotzean berriz mundura sortzean, handitzen ari naiz egun bakoitzean. Ume Alaiak gure sustraiak atera plazara, mundu denak kabitzen diren Euskal Herria gara. Ume Alaiak aizpak anaiak atera plazara, familia handi bateko Ume Alaia gara. Txepe txakabian txio, lumak lituzke desio,
biziko alitzaizkio. Begira, ontza datorka bira, lumako paritu dizkio. Tximeleta legera, atera da jolasera, miruaren bizkarrera. Igo da, eta badoaz gora, iparrerantz egan batera. Elkarri putz eginik, ta elkarri tirata, ezin dena posible data. Ez zaigu ez indarrik, ez gogorik falta. Orain airean goaz egaka. biegoetan dardaraz, Handago buztanikara, ai, bera erortzen bada. aurrera, esan dio egaberak, batzutan jaustea ona da. Elkarri putz eginik, ta elkarri tirata, ezin dena posible data. Ez zaigu ez indarrik, ez gogorik falta. Orain airean goaz egaka. Elkarri putz eginik, ta elkarri tirata, ezin dena posible data. Ez zaigu ez indarrik, ez gogorik falta. Orain airean goaz egaka. Ikusezin, ukigarri, akiezin, norkigarri. Ezkutaleku, ezkuturik, ez dugu ezkuturo. Eskuzuki, bizitzak arnazan, birikak arnazan, hautsi arnez hori atxeman ezari, ez eutxi arnazari. Irriak arnazan, irrika arnazan, hautsi arnez hori utzi arnazari, bizitza arnazaldi. Elkartasun, elkarrezin,
erraz elkarrekin hauskortasuna langar lainoz maskortu gainazaluro azaldadin Karnazal, birikak karnazal, hautsi arnez hori atxeman ezari, ez eutxi arnazari. Irriak karnazal, irrik karnazal, hautsi arnez hori utzi arnazari, bizitza arnazaldi. Festaz, festa, musuak irribarrezka, zuilek iskur galaia, eta nizakildo neska. Zen izezu, gorputzera zenbat mezu, zalantzak balantza dira, ta komplexuak komplexu. Pentsa ezina naizela, nola pentsa dezakezu, errezago maiteko det, zuk maite badezu. Zatoz, zatoz, ilekiztu zatoz beltzaran, isiune hauek ulerditzadan, etorkizuna ez da iragan, Espainiak lehorankak dardaran, azkenik ez duen azken boladan, gauak oparitu digun baladan, bilnazazu zure begiradan, ikusten nauzula ikus dezadan. Azte, gauak heltzen dira gazte, baina libre izateko, nor da noretan hor azke. Zelur zezu, jakin minak atalezu, neska guztiei horrela, begiratzen aldiezu. Pentsa ezina naizela, nola esan dezakezu, pentsagarri izango naiz, pentsatzen badezu. Zatoz, zatoz, ilekiztu zatoz beltzaran, isiune hauek ulerditzadan, etorkizuna ez da iragan, Espainiak lehorankak dardaran, azkenik ez duen azken boladan, gauak oparitu digun baladan, bilnazazu zure begiradan, ikusten nauzula ikus dezadan. Zilekizkur zatoz beltzaran, isiune hauek ulerditzadan, etorkizuna ez da iragan, Espainiak lehorankak dardaran, azkenik ez duen azken boladan, gauak oparitu digun baladan, bilnazazu zure begiradan, ikusten nauzula ikus dezadan.
Bueno, eskerrik asko, kainakai, zuek, Zer nolako esperientzia izan da? Hemen, bideoklipean ere parte hartu zenuten? Oso polita. Zer modu sentitu zeate? Ondo? Bai? Jo, gaur gainea, publiko guztionen aurrean? Earki, ez? Bideoklipan hobeto edo gaur hemen kantarita dantzan? Ja. Baina, bueno, ondo ez da nabaritu ezer, oso natural. Oso ondo, zorionak, zorionak, eta eskerrik asko zui, hemen plaza hartzeagatik. Donostian ere gaur jaia dezu egun osokoa, gozatu, eta besarkada bat, zure lagun guztiei, bale? Bueno, haizu, kai. Ez dakizu zer gertatu zegoen. Ez dakizu zer gertatu zegoen. Baina, indezun azkeneko bombazorrekin, azken bideoklipakin, deitu digute justo Gerard Piqué eta Shakirak eta bizipozago voluntarioi nahi dutela eta esan diegu, dazkagula gaizkagaritan eta Itziber Garmendia gure voluntarioko azken kanpainan eta esan diegu ere pasatzeko agipase elkartetik pizkat familia bitartikaritzako saio batzuk hartzeko bizipoza sortzeko Katalunian eta elkarlanean hasi gara, baina izu, benetan esatizut, Osake... Abitazioan zertarako hori izan badu, kolaborazioa, bizarrapekin, Hoxe. Balio izan dudu, osake, bueno, kai, eskerrik asko, gozada bat izan da. Haze indarra eman dezuena bestiai, izan da, bestia... Bai. Bombazo bat, Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta... Lan ederrak ikusten nahi gea, Bai, eta sortzaia zaila hitz egiten, baina hitzen behar dugu babesletaz, eta bira, ez dakizu ze karrietan honean, baina. Ze ekarrizu? Beste sorpresa bat? Ekarri dut, bai. Zuretzat ezain beste, baina ekarri dut mapa bat. Ai, ama. Hau da, Gipuzkoako mapa. Eta ikusten duzu kolorez betetza dagoela, ezta? Bueno, zoriondu behar dut, Amaia eta Gipuzkoako Kirol Egokituko Federazioa, bueno, 20 urte pasa ondoren, eta lan asko egin ondoren, zuk esango duzu, baina gaur egun kirol inklusiboa, Gipuzkoa osoan egin daiteke, eskualde guztietan, gaur inorez da bazterrean geldituko, kirola egin nahiko balu, eta aukera hori, bueno, lan handia egin da, baina iritsi da Gipuzkoako txoko guztietara. 20 urte ondoren, eskola kirolean, Gipuzkoako eskualde guztita iristeko aukera dago, gaur egun edozein aurreta gaztek behintzat aukera hori dauka, eta nahiz eta goendikan, bueno, zerbait hobetu beharko da, baina nik uste ospatzeko modukoa dela. Hoize, eta txolotzekoa, txalo bero bat, eskerrik asko. Aintzindariak zarete, mapa hau Euskal Herri osora zabaltzen dugu, kolore guztiak, 7 herrialdetara, eta mundura, ez da. Eta, bueno, ontako ere, babesleak behar izan dituzu, ez da? Bai, eta eskerrak hemendik, gure bidelagun izan dian guztiei, babesleak eta gainontzeko guztiak. Eta eskerrik asko bihotze, ze polita. Baina, bueno, oain zentratuko geha? Hau erakutsi nahi nun. Bai. Eta nik asko eskertzaizut. Eman dizkidazun ipurdiko nindoren. Bueno, eta bai, babesleak... Eta bai, proiektu ontarako babesleak, zeingo genuke, babesle gabe, eta beraien, Zalantzari gabe, gu pizkat bai nahi genuen, pizkat euskara, kultura, elkartasuna, duintasunez egitea proiektu bat, hortarako behar dira bitartekoak eta euskal kultur sortzaile ere haien lekua eman, eta behar duten bezala txukun lana egin dezaten. Eta hola saiatu gara, eta bueno, babesleak ere hemen dazkagu, eta esango direto gaintxe iotzeko, eta hortarako paperetik. Dano bat grupeko Andres eta Iñaki, Laboral Kutxako Marije eta Silvia, Kutxa Fundazioko Itziar eta Garbine, Fagorretik Iker, eta Irizarretik Aiora eta Koldo. Baina babesleekin batera, Hernaniko udalari ere deituko diogu, gaur hemen daudelako, Xabier Lertxundi alkatea eta Oier Agirresarobe zinegotzia. Ongi etorri denai?
Bai, ondo, pasa horrea gazaiola, pixkatola, hartu presta. Bai, egia zan, ni leheno kultura eta ikusten dituen periodikotan noin ere ekonomiari begiratzen naiz, la Bienal de la Máquina Herramienta eta pixkat, zuen, kooperatiba nun daude, zemos di joan, esto tal, martxa honian du jazen, eta ja bizipozan ere espertu egiten ekonomian. Eta, bueno, eskerrik asko. Bueno, urtero izan zaituztegu hemen, eta, bueno, gaurkoan zuri tokatzen zaizu, Andres hitza hartzea, Danova grupeko kideatzea, hemen zaude, mikrodokumentalak egin genituenean antzinaten ere bai, Gia didaktikoa prestatzen ari gara bizipozatik, hezkuntza formaleako, hezkuntza ez formaleako, Euskal Herriora zabaltzeko, hortan ere ari zarete, eta, bueno, zuen aldetikan ere kooperatibak zarete, eta langileek, beraiek aukeratzen dituzte proiektuak, eta, bueno, zuentzat zer da elkartasuna eta bizipozarekin elkarren nahitea. Bueno, ya esan doztazo dana, ya lasai juego. Eskerrik asko. Bueno, esaten duzu moduan, gure kasuan, baskideek aukeratu dabe proiektu hau bultzatzea, ez? Eta guretzako oso importantia da. Oindala, 2019an elkarre zautu gehioan pixka bat, ez? Eta hasieran, lehen bota oso moduan, igual bizipoza ondo ezagutu barik, ez? Gero eta gehiago ezagutu, gero eta arrotasun gehiago emoten dozku, ez? Zeuek etxen dozuen lana eta gu babestu ahal izatia, ez? Eta, bueno, gaur nahi toko jata hemen azaltzia, danok gabe izamen bultzatzen, ez? Marroia pasadozte, honek? Ja, bueno. Gure aldetik, nik uste dut, euskarakin etxen dozuen lana, ez? Eta batez ere, danok elkarrekin lan egiteko kultura hori asko gustatzen jaku eta posto asko. Eta, bueno, eskerrak emotia nahi notzuen guztion partetik, mundu guztiontzako mundu hobeago bat itxiarren. Eskerrik asko, Andres. Eskerrik asko. Bai, aprobetxatiko dugu. Bueno, 3. urtea Hernanin, hemen justu, Xabi alkatea, eta, bueno, aurrena, gure aldetik bizipozan izenean eskerrak ematea, 3. urtez, zuen kulturretxeko ateak zabaltzagatik, eta bestalde, bueno, zuek baduzu alako esperientziare bai, herrian badituzu elkarteak, esaterako pausokak badu hemen egoitza, bueno, badituzu alako, bueno, ekimenak martxan, ez dakit, hau ikusita, zer etortzen zaizun burura? Bueno, 3. urteak badu zailtasun bat dela, 3 urtetan gauza bera ez esan beharra, ez? Baina batean errepikatu ardet, eta urte esatetela, eskerrak guri ematizkidugu zue, baina alderantzizin behar degula, ez? Kasuntan Hernaniko udalak zuei bizipozai eta bizipoza osatzen dezuen elkarte guztiri eskerrak ematia, batetik zuen bizipoza gaur Hernanira ekartzagatik eta bizipozaren hiriburu bihurtzagatik gaur Hernani, eta bestetik egunerokoan iten dezuen lanagatik. Elkartak daude askotan administrazio publikok gure betebeharrak betetzen ez ditugulako, eta hor autokritika bat egin barra daukagu administrazio publikoak kasuntan udalak kudeatzen ditugunak, ez? Zuei esker, egunerokoan sortzen dian zailtasunei erantzuten diezue, baina baita gizartea jendata kontzientziatu ere, ez? Gure kasun, bueno, bauzkagu plan estrategikoak martxan, eta gure kasuan plan estrategiko potolo bat Hernani buru jabe izena duna, helburutzat gizarte justuago bat sortzea duna, ez? Eta, bueno, bizipoza urteron jasotzeak ere gure plan estrategikoekin ere bat egiten du, eta gure ereduakin bat egiten du, orduan gutzako plaze bat bada, ez oier? Bai, azkenean, inklusiora bidean aniztasunari ikusgarritasuna ematea ezinbestekoa da. Zuek egiten dezuen lana batez ere hori da. Gu pertsona hobeak bihurtu ahal izateko betaurreko berri batzuk jartzea behin eta berriz, ja ez dakizen kapa betaurreko sortuko zaizkigun, baina bueno, nik uste Euskal Herri hobe bat sortzeko ezinbesteko pieza zaretela, eta gainera hori euskeraz egiteko ahalmena izatea, uste
oso urrats garrantzitsua dela eta hemendik urte gutxira beste toki batean jartzeko aukera emango digun toki bat. Eta, bueno, hezkuntza ikuspegitik ere Hernanira hau ekartzea, energia hau ekartzea beti esate dizuet. Etortzen zaten aldiro energia pila batekin etortzen zate eta horren zati bat beti gelditu egiten da. Eta Hernani nik uste aberatsagoa dela horri esker, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko bihotzez. Zuen ekarpenengatik eta zuen berotasunagatik. Beti sentitu izan dugu eta sentitzen dugun berotasunagatik, gertutasunagatik, eskerrik asko bihotzez, bakoitzei banan eta zuen lankide guztiei. Vale? Oso ondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko denain. Bueno, hoxe, denon artean bidea eraikitzen ari gehala, eta, bueno, ikusiko ditugu azken edizio hontako azken hiru bideoklipak, jau entxere ez dakit oso ondo, zeinean. Hementxe. Jazta. Bueno, hementxe dazkau, izan Inurri, Pausoka eta Danka elkarteen bideoklipak, ikusiko ditugu. Eta bukaeran bizipozarena, hori ere... Baita. Bueno, gozatu! Izan Inurri txikitik eragin, izan taldean eta handi egin, zama ezin bada altxa buruz buru, denon artean eramango dugu. Zatoz zirrien Inurritegira, izan minkide eta bide lagun, elkar zaintzeko hitza eman dezagun, zulo sakon bat denean gorputza, sendagai dazu horregote utxa, zatoz kilimen Inurritegira. Izan bizi prest, dai arte bizi, bizi, min bizi, tabuak erauzi, pausoka goaz, beldurretarantza, bizitzarekin etorri Inurritegira, Inurritegira. Plazetan kilkerren bila gabiltzala, ze ordu denaztu. Ia berdez tintatuz, izpilu aurrean, punkieran horraztu. Meriendan gusanitoak patata frijitu eta zukoan aztu. Nahi alduzu tribu txiki bateko hizkuntza sekretuan solastu.
elkarrekin elkarrentzat sortuko ditugun jolasetan jolastu. Handitzean makarroiak kosaldu ahalko ditugula amestu. Kolore desberdineko kaleko baldosak zapaltzea saiestu. Begiak itxiz ikusi, geldirik dantzatu, barurantza abestu. Nahi alduzu tribu txiki bateko hizkuntza sekretuan solastu. Elkarrekin elkarrentzat sortuko ditugun jolasetan jolastu. Soinurik ez duen haize ufadaka gogotik egin txistu. Orain arte ilun zeuden pasabideetan argi zuriak piztu. Besoak zabaldu eta superbotereak ditugula sinistu. Nahi alduzu tribu txiki bateko hizkuntza sekretuan solastu. Elkarrekin elkarrentzat sortuko ditugun jolasetan jolastu. Odeiek ere zugek bezalako forma daukatelako postu. Txokolatezko boladun izozkiarekin bi punta izoztu. Gure ezkutalekura nondik iristen den gordetzea adostu. Nahi alduzu tribu txiki bateko hizkuntza sekretuan solastu. Elkarrekin elkarrentzat sartuko ditugun jolasetan jolastu. Batera sortu diren margoetan, bakoitzak ezarri du bere kolorea. Ukitzen diren sustraizak honetan, zerbait badago ordean. Ezagutzaren eremuetan, zerbait ikasten da egunero. Ezer ez baita urrun ikusten, behin hurbilduta gero. Lurreko hautsak laztandu ditugu, zerua pausatu dadin hortzi mugetan. Biharamunak esnatu zaizkigu, bihotz bat eskuetan. Argiz jonti den irrifar batek, aupegi asko marazen ditu. Erritmo berriz bultizen gara, entzun eta sentitu. Garion, Jokon jal, Inbokaton jal de fle, inbokaton naren jal, Sigmene y Sigmana, Siposa, Yaman na veio no fok deru refrigo. Begin!
Baina, Amaia, Hernanin gaudela eta, aipatuko dugu ere, babesleen artean, babesle berri badaukagula. Talleres Michelena, hemen dago ere, bai. Eskerrik asko. Aupa. Makina herramienta, Hoi ba, horretik. Eskerrik asko. Bueno, ikusi ditugu aurtengo edizioko 11 elkarteen bideoklipak. Politak, Bai, oso. Eta, beraien, entzun nahi dugu, bai, ez? Nola sentitu dian hau dena egiten, eta gonbidatuko ditugu, Oholtzara. Aurtengo 11 elkarteak. Hoi da, aurtengoak, Marea Urdina, Agipase, Juneren Egoak, Drabet, Ume Alaia, Nuala, Arnasa, Naizen, Izan Inurri, Pausoka eta Danka elkarteak. Beraz, Oholtzara. Zatozte, zemoz, politak iruditu zaizkizue, abestia, eta bideoklipak, Gartxot, Joanes, ondo, bai. Oso ondo. Eixo. Bueno, hemen... Jarri hart. Bueno, hortengo 11ak. Oso ondo. Pasa. Eixo. Bakoitzetik bat, nahiku, bakoitzetik bat, elkarte bakoitzetik bat. Bai. Bueno, eta men daukagu heli, nanka elkartekoa, Bergararra, eta, zemuz, zuek izate Senegal, Euskal Herria, Senegal, Teranga, Beso Zabaliek hartzen gaituen herria, kanpotarrak, koxatzen dituena, ez? Hori da Teranga, hori izan nahi du. Zemuz zuek nankan eta bizipozan, Eli? Ondo, pozik. Azkenean bizipozak alderdi askotatik eusten dozta, Eta, pozik, emozionauta ikusitza. Zemuz ikusi zu mamadu hor kantatzen, abestian. Bikotekidea, ondo? Ondo. Erritmoa mantentzen, ondo. Vale. Zeme alabak ondo ere bai. Ondo. Mamadu izan da Senegalen, ondela gutxi, ez? Oain joango da. Oain joango da. 2 aste barru joango da, bai. Ondo izan, Ondo pasa eskuminak, area, vale? Eta, oso ondo. Eli, eta jakin dugu, bihar ere baduzuela Bergaran, ekitaldin bat, eta aprobetxatuko dezutela ere igual bideoklipa erakusteko. Kontatu iguzu pixka bat, zer egin gauzen bihar? Hori da, 12 urtietan joanga dankan pixkanaka beha hunditzen, herrixakin eta herritarrekin batera, eta, olako momentu bat dena eginuan herritarrekin partekatu, eta bihar ekitaldi berezi bat antolatu dugu, Nikolas aukiko dugu bebai bertan kontzertu txikitxo bat ematen, gero poesia berezi bat ustot gaur ikusiko duguna ikusteko aukeria gongo da, eta gero gure bideoklipan aurkezpena izango da, eta ilusio handixakin. Kultura artekotasun lan horretan, egiten dezuen hortan ere, Bergaran aliatu asko dezuet, artean Aroa ere, poeta gaztia, eta arek sorutako poesia batekin bihar orkestuko dezue Bergaran egindako ikusentzunezkoa, eta gaur ere ikusiko dugu, pixkate trampa indegu eta gaur aurreratu ingea, Bergaran baino lehen. Bai, oindala urte bat sortu zeban poesia berezi hau, elkarte guztiei keinu txiki bat itxen, eta, moldatu behar izan dauz, bizipoza beha hunditxu indanez, eta, ustot emozio askotako poesia badala, eta guztoko kiko duzuela denok. Ondo, ikusiko dugu, ez? Bi bazterretan etorri, batzuk aruntzako. Oida, batzuk hone etorri, beste batzuk area, eta pantailan ikusiko dugu. Etorri lasai duen, ondo ikusten zuen. Bai. Oain, Bergaran egindako poesia ikusentzunezkoa. Bizipozako elkarte guztiei eskainia. Hamaika bideoklip eta 1000 kantu, baina hori baino gehiago garagu. Bizipoza naiz ni eta izan zaitezkezu. Bizitza ikusteko eta bizitzeko 1000 modu. Bizipoza da aiala, baitak imets, egin irri, egin amets. Aniztasun funtzionala da Nuala, eta oharso aldean kokatutako mindara.
norbera berezi, bakoitza espeziala. Guztiok berdin ezberdinak ez algara. Batzuetan, oroitzen dut nola abesten zizkidan amonak lokantak zehazkan, ademgiko lagunekin, ibili ostean kumbia eta tangoa dantzan. Zehazkatik irten ostean bilakatu zen ume alaia, eta auzoko ahotsa. Baina etorkizuna kiribildu zen, eta galdu zuen bular bat eta lotxa. Egun batean izandako ainurri, egun da oihartzunaren hotsa. Bizipoza izan daiteke amona bat, eta egun dira 37 elkarte. Tartean, amkil edota etorkizuneko gehiago. Orain guk jarraitu beharko dugu, bihurtuko gara indartsuago. Gure nahia da gaixotasun arraroekin amaitzea. Juneren egoak erabiliz, egan egin eta gure zeinak bizitan joatea. Horretarako joan behar bada Etiopiako utopiaraino egingo dugu. Superratxeren kapa jantzi eta bertaraino eramango gaitu. Zuk ere nahi alduzu gure abenturara gehitu? Pirata zapia buruan jantzita ere, itxasoz, marea urdina zeharkatuz, irits gaitezke Txernobilen lagunak bisitatzeraino. Aspanogi eta aspanobas, zenbat malko, zenbat lan gaur daino. Eta Txernobiletik eginez jauzi guztiok bortzirietara, ikusiko dugu Euskal Herria bat dela, baina 11 kolore eta 1000 begirada. Edo agian dira 3, 12, 20 ala eskuka da. Bihotze sentitzea, buruz pentsatu eta eskuz ekitea ere aniztasuna da. Kolorez gain, Euskal Herri honetan ere makina bat hizkuntza badira. Banaiz, bagara eta gehiago izango balira. Hartu ongi arnasa, hemen datorreta kale jira. Kaledor kailiko gure etxea da. Hau bai parranda, afesta, jira eta bira. Guztiok elkar ulertuz oporrak bakean igaroko ditugu. Hondartzan etzanda edo praktikatuz Gipuzkoan kirol egokitu. Baina beroa sartzen zaigunean urtuko gara izozkia bezala, eginik biak bat. Nahaztuko da gure jakinduria. Ingelesez autobusa ez alda bas? Bas San Filipo ere bada, eta agipaseren laguntzaz segi entzinat. Aurrera egin daiteke endankandank edo poliki-poliki. Zuk erabaki behar alduzu nor izango naizen ni? Izan dezaket Dravet edo Down sindromea, 21 kromosoma edo 22. Erbiezpaindun aspanifeko aurrek ere ongi dakite egiten irri. Urrun dagoena ere, erraz gerturatzen da pausoka. 11 saiakeraren ondoren ere, irits daiteke porrota. Horregatik, irri egitea da garrantzitsuena. Ahaztu tristurak, ez ibili biraoka. Mundu berri bat guztiontzat, ez da gure nahia da guztion borroka. Bueno, eta 11 elkarte zarete hemen, eta orain, azken urtea denez momentu, 3. Gainontzeko elkarteak ere dituko dizugu. Bai, gaur pentsate metzadenak, Aspanogi, Aspanobas, Oporra bakean, Etiopia utopia, gure zeineak, San Filipo, Superratxe, juni jotzen, mesedez? Bai. Momentu honetan, 36 elkarteko osatzeute bizipoza. Gaur gutzat egun handia da, 3. urtea. Ja elkarte guztiek bideoklipa eta kantua eginda. Eta, elkartentzako baintxe sorpresa txiki bate, badaukagu. Berriz hemen dauzkagu, Erlantz eta Nerea. Zerbait kantatuko digute. Maite zaituten berzio berezi bat dala, eskatuko diguna eskadantzatzea. Zemuz moldatzen gara eskarekin. Guk beti dakau sorpresan bat, Dantzatu o kantatu eta... Ondo moldatzen gara eskarekin, naizeneko laguna, bai, ez da? Gu, Eli... Bakoitzak nahi duen bezala, eta aldun bezala, Oida, bakoitzak nahi eta aldun bezala. Hoxe. Maite zaitu kantatuko digute haiek, igual prestatzen diren bitartean,
pues aurreratu ingo dugu, pixkat, eta hemendako gurekin Julene, kaixo Julene, zu izan inurri elkarteko kidea zara, ezta? Bai, eta bueno, aprobetxatuko dugu zorionak emateko ere bai, atzo enteatu ginen justu argia saria, ez, zuen podcastagatik, zeke zorionak, merezita. Argia saria jaso dezue, atzo bertan, gaur berrian hor ikusi zaituztegu portadan, eta podcast bat egiteagatik, azaldu guzu pixkat. Bai, minbizi kontrako alkartua gea, eta podcastakin nahi genuen pixkat erakutsi ez gure pentsamendu edo, ze guk pink baino punk gehala esaten dugu, eta minbizia ez dela arroxa, marroia handi badala ez, orduan pixkat horri buelta emateko eta pixkat minbizia erakusteko ez, egin dugun podcasta da. Oso, zorionak, eta, bizipotzan ere bazadete, zuen inurritegia hurbiltzen gurera, eta zuen lana, zemu sentitzen zate? Batxean, egia esan da aspalditik jarraitzen dula bizipoza eta bertan egotea guretzat izugarria da, beti sentitu gea bizipoza egia esan da, aunque ez barruan egon, eta orain barruan egon da, oso eskertuta. Oso, eta hemen dauzkagu erlantzetan ere, zemoz presa dete? Bai, orduan ze kantatu ere zuen erlantza, a ber, zer egin behar diguzue, azalduko diguzue, bitzetan? Bai, maite zaituten bertsio oso martxoso bat, prestatu dugu. Martxoso. Hoi behar deu, martxa, ez, momentu honetan? Bai, bizipozan martxa gustatzen zaigu hemen gauden guztioi. Orduan hasiko gara berotzen eta txaloka, bale? Venga. Hartu, berriro hasiko gara. Berriro! Eta ezin loak hartu, gaua iristen denean, saltoka hasita egan egiteko gogoa. Bati, hiru, lau! Koloretakoa, esan dagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean, saltoka hasita egan egiteko gogoa. Nire bihotza taupaka ailertzera doa, elkarrekin atzatarran probatu dugunean, tunelean sartu eta irrintzik astean, itxilorekin putxera egin duzudanean, begietara begira hausen nahi duzut esan. Maite zaitut, maite zaitut, pilla, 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 patata tortilla. Zaitut, maite zaitut, jarriraino eta vuelta maite zaitut. Begietako dizirerri barreagoan, ezin ditut izkutatu zu ikusitakoan, hanga eta izuetan gortatzen barrara, nire bihotatuz baka ailertzerako, elkarrekin hortzadarra margotu dugunean, izpiluan nire izena idatzi duzunean, irratia piztu eta dorita batzutean, begietara begira hausen nahi duzut esan. Maite zaitut, maite zaitut, pilla, pilla, patata tortilla. Maite zaitut, maite zaitut, jarriraino eta vuelta maite zaitut. Maite zaitut, maite zaitut, pilla, pilla, patata tortilla. Maite zaitut, maite zaitut, jarriraino eta vuelta maite zaitut, maite zaitut, maite zaitut, pilla, pilla, patata tortilla. Maite zaitut, maite zaitut, jarriraino eta vuelta maite zaitut, jarriraino eta vuelta maite zaitut, maite zaitut, maite zaitut, maite zaitut.
Eta gure aldetik hori. Oso ondo. Eskerrik asko, biei. Eskerrik asko. Nerea eta Erlantz. Hasierakoa, oraingoa, dena dantzan jarri gaituzu, txaloka. Eskerrik asko. Bai. Plazerra gurea. Bizipoza zeate. Eskerrik asko. Oso ondo, eta bueno, esan bizipozaren egitasmoen artean, voluntariotzarekin badagoela asmoa ere, kilometro zero izeneko ekimen aurrera eramatea, Lasarte Horian dagoeneko taldea martxan dago, eta izan inurri Lasarte Horian jaio zenez, bertan dabil, Julene, eta gaur oparitxo bat ekarri diguzu, ez da? A ber, mikrofonoa hor dago? Bai. Bai, horre bizipoza, kilometro zero, Lasarte Horian, zertan ari zarete? Bai, bueno, pixkat, bai, sortu zen, gure herrikide miren, Lesbos entzeon, eta pixkat elkartasuna eta ere bai, diru pixkat lortzeko eta erabialtzeko Lasarteko eragile eta elkarte desberdinak elkartu ginen, eta hola hasi ginen pixkat, ez, nahi gabe, ikusi genuen kriston potentziala daukaula, ez, eta, elkarte desberdinak gara, baina, danak batuta, gauza asko intazkegula, orduan, sortu dugu hau, mimuz egin da dago, Karmelek josi du eta Uxuek egin du serigrafia, eta, pixkat ez, bizipoza irudikatzen du. Bueno, hemen ikusten dira daudela elkarte guztien logoak, ez da? Serigrafiatuta, koloretako, oiala, borobila, jolasteko erabiltzen den horietakoa, herrian sortu herriko ikastetxetan, elkarteetan, denek erabilial izan dezaten, eta voluntariotza herritik bertatik, kilometro zero, herrietan, lauzkagun elkarte guztik daudenak, elkartuta beti ere indartxoagoa direlako, eta, honekin ikusiko deu, bideoklipa, bizipozana? Vale, pues hoize, koloreak astinduz, hemen agertuko dira, agertuko zaite, sortzaile guztik, elkarteak, aurtengo mosaikua izangoana. Opa, bota bideoklipa. Iopa! Utzi da zu bide berri bat, egiten zure alboan jarrita. Zurekin eman gura ditut urratsak, Gurpildun aulki baten korrika. mundu bizi nahi du. Itxuen begiekin ikusi, Korren belarriekin entzun gura dut. besan motz eskuekin igurtzi. Joan eta joan, bidea egin nahi dut zure ondoan. Elkarrekin badakit nora noan, nik zure irribarra daroan. Zuk nire irribarra eroan, bizipoza dugu auzolan. Bizi minez gura dut bizi, Fibrosidunek lezardo sartu, esklerosiarekin dantza egin nahi dut. hijitoen azalean sartu. Bi aita eta ama nahi ditu. Osburu hogei besoen zango, Bakarka ezin du bat naiz nahi dudana. zurekin baino ez naiz izango. Joan eta joan, bidea egin nahi dut zure ondoan. Elkarrekin badakit nora noan, nik zure irribarra daroan. Zuk nire irribarra eroan, bizipoza dugu auzolan. Zuk nire irribarra eroan, bizipoza dugu auzolan. Bizipoza dugu auzolan. Bizipoza dugu auzolan. Opa, bizipoza! Nerea, lehen aipatu dugu, gira iratikoak egiten ari garela, zuzara bertan arduraduna, zemoz dijoa dena, ondo?
hezkuntza formalerako ja osatuta daude, eta dagoeneko praktiketan, ez? Bai, hezkuntza formaleko gida ekipatu ditugu, eta gaur daude hemen gure artean froga pilotoetan parte hartzen duten bi ikastetxeetako irakasleak. Oker banago Amasorrain ikastola eta Aretz ikastolakoak hain zuzen. Baina, froga pilotoak hasi ditugu Euskal Herri osoan zehar. Eta maiatzean jasoko dugu zuen iritzia, zuen ilusio guztiarekin hartu gaituzue, beso zabalik lehenengo momentutik, eta guk ere gure bizipoz guztia eman dugu gidetan. Hortaz, ea gero hezkuntza ez formalean eta kilometro zeroko voluntariotzeko gidan ere, gauza bera. Hemen dauzkado ikastetxeak, Hemen dauzkado ikastetxeak, bai, ez? Ikusiko ditugu? 7 ikastetxetan, Ipar eta Ego. Urruñan, Bastanen, da bestetan, hemen daude. Hora daude, eskolak, ze eskoletan, a ber. Aratz ikastola, Hernani Gipuzkoa. Bastango eskoletako tailerrak, Iruritan, Nafarroan. Amaiurko eskola txikia, Amaiurren, Nafarroan. Urretxindorre ikastola Bilbon, Bizkaian. Lope de la Herria ikastola, Aguaraban, Agurainen. Amasorrain ikastola, Donostian, Gipuzkoan. Gero Leioako hezkuntza fakultatean ere unibertsitatean Bizkaian froga pilotoak egingo ditugu. Eta Urruñako ikastolan, Urruñan Lapurdin. Baita Bilboko Uribarri eskolan ere. Gainera Uribarri auzoan bizipozaren egoitza dugu eta bertako eskolan egingo dugu froga pilota. Oso ondo. Eta bukatzeko, Leire eta Joseba, azken hitzak. Hoi da. Leire, igual, ez dakit, hemendik aurrera gaur ikusi ditugu, bideoklip guztiak, hemen dena, eta hemendik aurrera pixka bat zerrez, nun aurkituko ditugun, zein dan urrengo pausoa edo. Gaur ikusi ditugu lehenengo aldiz denok batea hemen, eta hemendikan aurrera zabalpenari dagokionez, astero bi bideoklip egingo dira publiko, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp eta webguneetan, bihar dankadankarena, astelenean agaipaserena, eta hemendikan aurrea astelen eta ostegunetan, hori, sare sozial guztietan, eta erosteko aukera ere, CD-DVD erosteko aukera, bide desberdinetan izango da, elkar denda fisikotan, online, gara berria eta notiziaz de Gipuzkoakin. Eta hori, denon artean, ea lau aizetara zabaltze ditugu denak. Azaroan ere aurkeztu zen liburu bat, bizipozak argitaratuta, Joseba. Bai, bizipozaren kantu eta bideoklipen proiektua hemen ematen diogu amaiera, 3. urte honekin, baina bizipoza proiektu gehiagotan murgilduta dago. Nereak esplikatu digu, daukagan azkenean hezkuntza formal eta ez formalerako gida didaktikoena, eta bestetik eduki genuen unibertsitateko bere tesia edo egiten Peio Manterola. Hemen dago, Peio, hor dago, ez dut ikusi. Peio duela 2 urte bizipozako jardunaldietarako egin zuen galdetegi bat, bizipozako elkarte guztiei, bere beharrak eta gabeziak zer ziren, eta atera zen jardunaldi oso potente bat. Jardunaldi horren mardula ikusirik esan genuen, beste jardunaldi baterako gaia daukagu. 2. urtean egin zen jardunaldia, material asko eta asko bildu zen hor, eta orain esate genuen, 2 urtezko lana zegingo dugu, kajoiaren sartu. Orduan deitu genion gure komodin dela llamada, Amagoia Mujika, eman genion gure karpeta potoloa, eta Amagoia, hemendik nahi dugu liburuzka bat edo abertzeat dezakezun. Bertan atera zuen, behar ezberdin piloa dituztela. Nik uste nuen nahiko ondo esplikatuko nuela, baina hor dakagu Xabier Lertxundi, esplikatu du leno oso ondo. Askotan, administrazioak bete behar dituen beharrak ez dituzte egiten batzutan, eta hori lortzeko gaia, hori lortzeko bidea
saretzen ari gea, ezta? Sare hauek, gure sareak zulotxoak ditu, zulotxoie josten saiatuko gea, talde lanean, eta hemendik aurrerako proiektua, bai gida didaktikoarenakin izango da, iristea udaletara eta aurrerako sare horren zuloak josteko. Hoxe, bueno, besterik gabe. Bueno, eskerrik asko bihotz denoi eta elkar ikusiko dugu aurrerantzean ere bai. Apa, bizipoza! Apa! Argazki ateko aldeu, deno bateago. Igual jarriko gea hemen, hola. Eta zuek horrela argazkianen ateko zate. Hemen zarete argazkilarik, bai. Talde argazki bat ingo deu. Biau jarriko lurrian hola, eta bueno. Lurrean utziko deu. Piskat hemen jarriko gea, eseriko gea hemen hola. Igual horrean jarriko gea. Hor zaretenak, zatozte hona, eta zuek ere bai, igual zutitu igual, bai, jarri zuti denak, eta urbildu nea, batzuk hemen eseriko gea. Baina ere aldea jongo gea igual, Nik anatako dute argazkia eta. Argazkilari hor dago. Etorri nea, bai. Bai, zatoze hona, hola. Hola. A ver. Utzira zu bide berri. A ver, Iribarri horiek, eskuan gora, pizka bat, a ver. Zurekin eman gura ditut urratsak. Gurpildun aulki bat. Oso eskerrik asko. Mundu bat mundu bizi nahi du. Itxuen begiekin ikusi. Korren belarriekin entzun gura dut. Besan motz eskuekin igu.